Ez pentsa, enna sumendia denik, eh? Kea bota bai, baina labarik ez, Jose, txondorra dugu, baina txondor batek txondorrizateko zer behar du? Egurrekin, egin behar dik lehenengo, eta gero, zu eman, eta keia atea bai, baina sumendia ez. Zein osagai ditu txondorrak? Egurra, hemen deno baina ikatziteko, fakoa. Eta gero, ua, pilatzen den gara din, gainetik guk iratzea zateko, garoa jarri, eta gero, lurrekin tapatu. Pausu adia lemiziko plaza egiten da. Geo egiten da alkatia sartu. Alkatea zer da? Hau, bera sartzen den ziri jau. Mententa duen hau. Hoidek alkatea. Haudek tximenea. Inguruan ikusten dugun hori. Hai, haudek. Zua horti botzen dugu, bera, zu mateko. Ta geho jartzen dugu, arrailak. Otsuk arrailatxuk jartzen dugu. Izenetik arrailak. Ta besti hori duk, saria. Hau, menziarka jarrituko, saria dek. Eta gero egiten duk, hortik gora egiten duk, egurra tente jarri, eta ikatzeko, txondarritzeko forma hartu. Eta horrela sua sortzen da hemen barruan. Horrek egiten du bero pila bat, labe baten moduan bezala. Bai, zuen etxeko labea bezala, baina labea suabe jarrita. Bai, ez du alio labea fuerte jartzea, zeren orduan erre egiten da. Erre egiten. Horrein behar da poliki, eta denbora luzen, izan bero, denbora osoan, txondorra. Eta horretarako bakizu zein behar dudan? Hemen bizi. Bai, haundila, eta ke asko botzen zuen, kriston usaina, eta ba... Usaina txarra. Bai, bufakin tapatu ernun hau. Nei, torri zait burura sumendi baten irudia. Sumendi baten irudia? Eta bai. Ez altzea pixkat arduratu. Eta esan diazue, txondorrai jaten eman bartzaio, lamia, zer da hori? Hori da, jaten badia da, lemiziko imer da, ereki. Ereki, eta ego imer dio tokila egin. Gusetzeko tokila egin. Eta ego egiten da, egurre sartu. Eta egurre sartzen den demun egiten da, berriro tapatu. Egiten zu, lemiziko egiten zu, atzia jarri, zotala jartzen zu, eta azkenien lurra berri zait. Itxolarri, erra gora diozen denean. Zulu ere egiten den gara dien, da igurtziko zuhi izan tien. Zer parazen den aurko jan. Hoi, zulu ere egiten den gara dien, izugarrizko kia atezen dek, eta beti gen gora etortzen lama horrek, itxolarri, eta zer maite, ja mareatzeko emezten nikuk, eh? Bai. Usaia, perfume usaiko gorra. Jaten eman galtzen nioke. Zagit. Ez atrebitzen horrea igotzea. Bai, pero bai, ki horrekin. Ez dakizu, ez da gara biltzen dira. Ez nago xerritan. Zenbat ikatzen ingo da gutxi horara, zen esan izute? 3.000 kilo ekat. Nola izan da zuen pixka bizitza? Gue bizitza izan dudek, leheno hori izaten nean, hori jatetzeko bizitza izaten nuen hori, leheno ikatzitzia. Oain, oso difente duen duk, kapretxoko gauz bat, Bino lehenu izaten juen, nioozin lekutan mendizu lotan dena egurratetzeko ez txu makinari jeek ez txun duxe, eta egiten duen ikatza. Eta ikatzeo egiten zuen duen mandozatetze ganen. Eta azken batean ikusita ba ez daula nola baiteko jarraipenik pena maten aldu. Bai, pena ekagina. Hoi bukatzutzea erabat pena, baina ez baito, hortatik ez baito jateik eta gaitetik egan lana askoin behartik eta gauta egon ebeneoteko abertzin etorrikoan. Lana gogorra zen, ez da? Bai, benetan gogorra, eh? Benetan gogorra, hau ez da, zera. Bromaten hartzeko gozta, eta biru hil joatein igual. Biru hil joate etxe junga behar igual. Etxe junga behar? Bai. Eta familik zer esan? Ba, familik... Bazoazten arropakin igual, torri behar antrek eta... Eta dutxe egitezun izaten gara, egiten eta errek jontera pixka garritu eta arropak aldatu da aurre. Negun ere bai? Bai, beharko. Beharko? Zu pres denerako. Oan ez zila, oan sartu batzuk eta unio gara ibatin. Gu pentsatzen dugu aberazgarria dela, ba ingurua ezagutzea, eta batez ere, bueno, ba modu ludiko batean, ba beraien herria denan, ba nola lan egiten zuten, ze historia dakagun, eta ezagutzea pixka bat eskolatik kanpo eta gelatik kanpo nola funtzionatzen den. Mundura jaiorikan 41 urte, Diskuiratzen ezpan naiz ez dirai aparte. Ikusten duzue, ikatza egin bakarrik ez, bertxoetan ere ederki dakite. Oihartzundik, Asierrotegi Euskal Herria zuzenean. Zaitez Nikolas Etxarte.